Bueno, Ander, lehenengo galdera, joan zen Domekako partiduan ganean, oinarren tabernetan eta atletizalen artean komentatu egiten dalako. Ez da, holan, bi hirugune joan dira, zelan goratzen duzu partidura orain distantziatik. Bueno, egiz esan, ontxe pentsauta, bita bate irabazten joan da gero, pena bate bazkenengo minutetan empatea lortzea mesik, eta egiz esan kriston partidu zen zen, intentsiadea handikoa, tentsio handikoa, eta gelditzen gara, jolastu ginela Barçan kontra aurre inda, aurrera joeten, atakera joen da, eta horregaz gelditzen gara. 10 partidu segidan galdu barik, Europa Ligen lider, ligan gora eta gora, komentatzen zen duen elkarrezketan somatzen duzuela apur bat ilusioa, ez da atletizalen artean. Bai, komentatuten moduan lehen, gaur ez gara munduko honenak, eta lehen ez ginen munduko txarrenak, ez? Lasaitasun bat mantendu bida, prudenteak izen behar gara, eta dakiguna da proiektu polita dekogula, eta emaitzak emoten ari direla ontxe, eta jarraitu behar dugula argi dekogu, eta momentu honetan inoz baino gehiago lan egin bidala, eta gorutz joen gure dugula. Eta arlo pertsonaleri buruz galdetuta, gauetik egunerako aldaketa igaztik aurten gora, ezta? Bai, egiz esan kriston aldaketa, pasan urtien, ez nagoen euki, nahi gure nago esan minutu guztizek, eta aurten nabile minutu gaukitzen, partidu segiduak eukitzen, eta hori jokalari bat entzako kriston konfiantza da, jokalari guztizek topa hoiten dago hori, eta momentuz nabil minutu gaukitzen, eta espero dute konfiantza bueltatzea, eta emaitzanak lortzea batez. Eta beste kontutxoa, eta oraintxu, hilabete izango da, 2015 arte luzatu duzula kontratua atletikegaz, horrepe egonkortasuna emango dutzu jokalari bat izta. Bai, azkenien lasaitasuna emoten dau, jokalari batek estabilidade hori behar dau, jakitea, hemen egon gana zela gitxienez hau eta beste 3 urte, lasaitasun bat emoten dau, eta nik kontratu honegaz gure dutena da jarraitu azten jokalari moduen, taldeagaz, eta hori dekote objektibo moduen momentu honetan. Zelai erdian aurten Ander Herreragaz behin baino gehiagotan tokatu jatzu jokatzea, eta aipatzen zeunztan aspalitek ezagutzen duzula Ander, ezta? Bai, Ander kriston jokalaria dela arregi dau, beti demostrau dau, eta ni beran kontra jolastu eta askotan txikitatik, 10 urtetatik aurrera beti jolastu eta torneoetan eta beran kontra, eta beti demostrau dau pertsonalidad handiko jokalaria dela, eta demostretan jarraituko gau atletiken seguro. Eta Bielsari buruzko galdeatxo egin gurean eutzuke, danok ezagutzen dugu, mikrofonoen aurretan eta zelakoa dan, baina komentatzen zen du, badakula pertsonalitatea barruan beha izta. Bai, azken nien, bera prentza aurrean igual demostratu egiten da, igual korrekto hau edo, lasai hau edo, eta guaz dana da transmitiu egiten dau pilo bat, dana esaten dauen gauza bakoitzak kriston garrantzia deko, eta demostratu dauena guaz askotan da, ez dagoela esaten gauzak esateagatik. Berak zozer esaten badau, konbentzi dute esaten dau, eta beti esaten dau. Gauza bat esaten dauenean, pentsa egiten dauelako benetan esaten dauela, eta berak transmititzen dau konfiantza gugan, eta oso garrantzitsua da guretzako. Eskerrik asko, Ander. Bale, basoi.